Eta argie, beti esetu oso? Ez, argie kukeko gendun argize un poquito especial esaten dana. Izete zan, segun zemat ur dauen. Handapara bat egon zan gure etzonduan. Nira etxeke bi erretxe ban azerre dizen onduan, handapara bat egon zan. Dorduen, haren handaparako uren saltuagaz, edo indarragaz, argize egote zan edo esan egoten. Holakoan bat, Sigur baina, bai, holan izaten zan. Dorduen bai igual egote gitzen ez da inoiz, da, izazte zan bombili gerota gitzio, eta orduan bai zutute gendun, hori, zelan esate zan da, kandela aburu ez, baina farola lakoa, karburua. Karburua. Arega zuzin gozuagaz, karburuagaz. Aize izotute gendun, aize izotuzkero ja urrengo koizetezan errosatu jarri zeu.